Ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Atzaldeon, eta ongi etorri, Euskal Bideojoko Zaleen elkarteak, naiz irratiakin elkarlanean egiten daben Gamerauntzia irratsaiora. Bideojokuen mundua eta bere gaurkotasuna landuko dugu, eta, nazioartekoa eta baita euskalduna. Gaurkoan, dozko guain bat albiste, izango die eiru famatuan itzulera, konsolak dauken osagaien eskazia hori, eta baita Epic Games eta Appleen arteko liskar hori. Gero baita komentatuko dugu eskaratutako beste bi jokuren inguruan, eta, gero beste zerbait badaukagu, retro tarte batean. Gaur gurekin daukagu gure adituetako bat, Lander Unzueta. Gero bai dekugu gure Aritxo Dirrosola mitikoa ja Gamerantzian. Bai, eta gure aurkezlea, gure podcastean izan dana, Damian Madinabitia. Aurkezlea baino gutxien dakiena, ez? Orduan, azteko nik uste dut, albistetara pasatuko gala, eta ia zer pentsatzen jatzuen. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Nik lehenik eta behin, pasu amangotzu eta Aritz eta Lander eiru 2021 bat, zergatik da halako garrantzitsua esateko, baina aipamen berezi bat egitea nahi ginoan, Kentaro Miura hildalako, eta azkenean da Berserken sortzaile hori, sortzaile magiko hori, azkenean Berserk bezalako gauza sortu da bena, eta halako gazte hiltzia, halako manga ospetsua eta ona indakoan, pena mandozko, eta orduan komentatzean egin joan. Eta oin, ondo pentsatzen baldin jatze, Landerero Aritz, 2021 bat E3, zergatik, da hain berezia, aurtengo edizio hau. Bai, ez da. Azkenien koronavirusek nazioartean ekidean eraginek, bideojokutara heldu da azken batien, eta E3 azoka hau, horren famatu edan azoki eta beti bideojokuen esaliri horlako emozio, horlako motivazio gotezkune, pasan urtean izan ospatu, bertan bera gelditzu behar zen. Baina horton iragarri da benez, bueltengo da, oingoan formatu digitalien hori bai, guztizea aldatute. Ja ez da izango Los Angelesen, harina bitxe izan boduen, kazetari piloagaz, ikusle piloagaz, ez da, beste rollo da formatu batea izango da, baina, eurrera ingo deu, eta bideojokuen munduko enpresa, gartzaileek eta edozelako agentiek, ez da, bilduko dire bertan, hainbatek baieztatu da euren presentzize, da benetako olako pisu potentiek guz, ez da, Nintendo, Xbox, Capcom, Ubisoft da egongo da bai, Square Enix, Sega, gero hor Konamik baieztatu egongo zala, baina azkenien kanpoan galditzu da, baina, argi dau interbetien bolteko dela, ez da, formatu digitalien lanarren, eta oingo urtien ospatuko da ekainaren 12-tik 15-tera bitxartien. Berton ondino zehazteko dauz, ze hor dudan izango izan honek aurkezpenak, enpresa bakoitzak bere aurkezpen propioen godeu, modu digitalin, ez da. Orduen, bakoitzak bere urte izaztu bideu, oinoko sogitzi hau zehaztute bakareko Ubisoftena dakigu, ekainaren 12 nengo da behatxietan, gabeko behatxietan. Eta horretaz aparte, jakin dugu azokarako modelo barri honetarako ez da, indabila aplikazioa sortu, horretarako bereziki sortu nikoa, eta webgune eraldatu ingo da apur bet, foroa, kolako stand virtualakaz, apur bete garai barri honetara egokitzeko, ez da? Zelan ikusko guzelan ingo da ben kontu dana, baina ondineko guzasko zehazteko bai. Orduen, ez dakitzu eri zeiru izadatxuen aldaketa barrik total hau, hori aritzi, ez? Nik uste hori aritz ibilizalazu kasteatzen eirua eta bai, igual sentimentalki, ez? Bai, ez bana hogeizki, eta,
pena bada, aurreko urtetan beti izan da presentziala, pixkat publikoan falta hori, eta aurreko urtean nola ez egon normalan eiruan bombazoak egoteia, rumoreak egin da, informazioa atatzen da, baina, bueno. Eta igual pixkat hori falta zen, eta lehen urtean eirua etzan egin, orduan egile bakoitzak eintzun, bakoitza bere momentuan, oso desperdigatuta, eta ez da berdina. Naiz eta jolas kantitate berdina aurkeztu zuten, baina zea egun horiek bereziak izatea bideojokoak gustatzen zaizkigun guztioi. Eta, bueno, aurten gutxienez digitalki egin izango dugu, espero ezagun urrun urtean ja presentziala izango dela. Eta, bueno, esatea baita ere igual, seguruenik konferentzietako garrantzitsuenetako batzuk, hemen Gamerauntzian emango ditugula zuzenean, Gamerauntziako Twitch kanalean, eta, bueno, jungo garela abixatzen. Oraindik ez dauzko, Landerrek esan duen bezala, ordutegiak ez daude ia ezarrita, baina, bueno, ezartzen joaten diren enean, guk jarriko dugu gure zuzenekoa, eta, bueno, emitituko ditugu. Hori, aplikazioa erabilgarri dago ja, probatu duzu? Ez, ondino ez dabe erakutsi, komente dabe egongo dela, ez dut dabe, baina ez dabe deskarretako jarri, ez webgunie bera berriz ez dabe erakutsi. Eta bai, aritxek izan daben zurrumurruen hor konture, aurtengoa formatu digitalezen arren ja hasi dire batzuk urtetan. Gero hartzaldien ja hasi dire mobitzen, da Bethesdan Starfield famatue, oine, bi urte aurkeztu biela lehengo biderrez hor t-shirtxu bategaz, Jason Schreier kasetarizek, honek Bloombergko kasetari famatuk esan dugu, 2022 bukaerarako aurre ikusten dela, aurtengo eiruen ikusko gule t-shirt beste t-shirtxu bet, edo ez dakit ezer gehiago, baina ja horra zidire mobitzen guzatxuek, eta, bueno, jente berotzen, ez da? Filtratzen, Hori da. Bai, filtrazio gutxio ongo ja, ze azken finean itxia diata. Baina alare ongo dia, ze. Jolas batzuk ja espero dia, eta badakit jendeak bai ala bai atera erdiala. Mundu usteak EAak Battlefield 6 erakutzi behar dula. De hecho, gaina, ez dakit ofizialki egin duen, baina bai, anuntziatu du. Eta... Baina EA ez da gongo. Bera ez da gongo, baina alan dabe agindu bien Battlefield barreze ekainen aurkeztuko biela. Ean aurkezpena ustaiako gota bi uste dela. Orduen, karo, ekainen aurkeztuko da bien, ez dakit modu berezien bat igual Xboxeko aurkezpen egongo dire eurek, edo, no jakin ez da. Horrek, EA ez egoteak, mina ingotza eiruari? Harioko baten beha ustatez alagon, azkenengo urtitan. Orduen, bai hau itxute edo. Mingizan gotxe igual, PlayStation ez egotik, ez da? Bai, bat PlayStation ez egotea. Hau bai, hiru handiak egon behar dute, Xbox, PlayStation eta Nintendo. Bi badaude, Sonic ez du nahi. Sonic azken aldian Tokyo Game Showra jotzen du asko, eta, bueno, eiruan leheno jartzen zuenean, gaueko iruretan da jartzen zituen. Bueno, guretzat gaueko irurak zianean konferentziak, beraz, bere publikoa garbia zein dan, Japonia eta estatu batuetan nahi izaten zuen, ze batipa estatu batuetan dauka merkatu gutxien, eta, bueno, Europarrentza putada bazan, ze gozioko iruretan zan konferentzia eta ezin izaten zan. Ikusi eta ez da gure partetik ezin izaten zan emititu. Hori da. Hori da, besterik barik, ekainaren 12-15 izango da, eta ia egunotan jaketzen badago zen ja ordutegizek, eta... Bai, ja que PlayStationa komentatu duzuen, Sonyren kontua, eta oingo albizti igual Sonyekin dator. Eta aritzekin askotan, bueno, ez dakit, neuzun zu komentatzea lehengo, ze zurekin askotan komentatzen ibili batez be hardware falta hori, ez? Hau da, ez da soilik, albiste hau, bai, PlayStationen ekarri dugu, baina ez da soilik PlayStationari afektatzen diona, baizik eta Xbox One, Xbox Series X-ari ere berdin afektatzen dio, eta, bueno, ordenagailutan ere, baita ere, txartel grafikoakin, eta da, bueno, ez da momentua txartel grafiko bat erosteko. Ez que ez da momentu txarra, ez que ezin da erosi zuzenean. O pagatzen dezu absurdoa dan prezioa. Espekulazioan dabilen jendia, ez? Bai, gauza asko gertatu dira batera. Hau da, bat izan da, bueno, arazoa azalduko dugu lehenengo zein da gero ze arrazoia zein dian. Bueno, arazoa da, txipen falta izugarria da hola. Eta txip horiek erabiltzen dira, bakizute ordenagailuko zein kontsoletako komponenteak egiteko. Arazo non dator, bat pandemia, hori guztiak dakigu zein dan, baina pandemia soilik gutxeo produzitu dela, baizik eta
nola jende asko etxetik lan egin behar izan duen, komponente elektrikoen edo gailu elektronikoen kontsuma izugarri igo da, eta orduan ez du nahiko ematen orain arte zaukan produkzioak. Txipen produkzioa gainera ez da oso, nola zango nuke ba, oso erraz aldatzen dena goizetik gauera, oso makina izugarri garestia dira txipak egiten dituztenak, eta orduan ez da hain erraza produkzioaren goraka horrei erantzuna ematea. Beste alde batetik daukaguna da, bueno, kriptomoneden arazoa, edo, bueno, esan detzakeguna, eta, bueno, kriptomonedek hartzen dituzte txartel grafikoak. Txartel grafikoak ez dira ordenagailutan soilik ibiltzen, baizik eta kontsola guztiak ere badaukate txartel grafiko bat, eta gertatzen dena da, kriptomonedetako mehatzean ibiltzen dutenak, bueno, txartel grafiko eroste dituzte, asko pila eroste dituzte aldi berean, adibidez, ateratzen dituzte 1000 eta 900 behaiek hartzen dituzte golpera. Zer gertatzen da, orduan, berai gain beste hartzen dituzte, publiko normalantzat eskasi bat sortzen da. Azken honentzat, albiste on bat egon da atzo edo eren egun, eta da, txinatar gobernuak debekatu indu kriptodibizen afera guzti hau, ze bat alde batetik ekonomia oso ikusi da, Elon Muskek tweet bat jartzen du, eta $52,000 bitcoina, eta 15,000 gesten da golpera. Beraz oso volatila da, eta ez da komeni herrialde baten ekonomia haintzea izatea. Eta ero beste alde batetik daukan arazo inguru giroarekiko daukan hau da. Bitcoinan eta hauen mehatzea inguru energetikoki aztak absurdoa da. Kontsumitzen duen energia maila izugarria da, eta ez da komeni moneta simple baterako horrelako kontsuma izatea. Irten ziren, txartel grafikoen koizle batzuk esaten kapatu ingo zitzuela, eta ingo zitzuela seriak jokotarako, eta seriak beste kriptomoneden ustiapenerako, eta holako zerbait entzune ban, ez? Bai, Nvidiak esan zuna zan, bueno, esan eta egin zuen, atera zuen txartel grafiko atera zituen firmware, hau da, barruko programa daukana, kapatuta kriptodibiziterako, baina urrungo aktualizazioan kasualitatez zaukan kapatzeko hori kenduta agertu zuten. Jendea ja pixkat moskeatuta dago Nvidia eta AMD-ekin, bi eta bakarrak dira txartel grafikoa egiten dituzten enpresak, ze esaten nahi dira, ez ote direna beraiekin nahita, ze azken finean behaiei berdin kostatzen zait. Bueno, irabazi berdin auskate kriptomonedetakoei erabiltzaile barruntei salduta, eta ez ote direnari behaiek ez egiten zea, katzurik ez egiten nahi, eta krisi hau, erabiltzaile bideojokoetako krisi hau sortzen. Orain, esan dute, garatuko dituztela txartel grafiko espezifikoak kriptomonede mehatze prozesurako, baina horiek iristerako, nik uste da arazo hau 2022 erraz joko dula. Zaindu ondo zuen ordenagailuak, eta... Hori zebera, azkenien PlayStationek esan bana, esan da bena, 2022 arte eskarize betetxeko arazokoiko dozla. Bueno, ez da bezan, barne bilera baten hor urten diren kontu dire, eta horren arire Jim Ryan presidenti urtesan esaten, udarako edo asmoa dekiela, PlayStation 5 gehiago merkaturatzeko, udan ekoizpena handitzeko bai, orduen hori krisi honen inguruen enpresa handitzeko, bijokun enpresa handitzeko badabiz mobitzen, ez da? Hala eta esaten dabe, bueno, eta ez da gite, lotura txikioa dauka, bai Xbox eta bai PS-ek esan dabela, era kontsolak saltzen ez dabela dirurik eta datzen momentuan. Baizik eta gero jokuak eta, bai ez, baina, bueno, bate pentsauleike ez, hasieran igual esaltzia, baina hardwarea bajatzen soian egin lehen, igual Play lauan urrengo seriekin eta hastia diru erabazten. Esan dabe, ez dabela irabazi. Bentsat, Xboxek esan zeban, ez dabela konsolakin berakin sekula diruik irabazi. PlayStation EBS, berak aitortuteko. Bai, hardwarea ez da rentablea izaten, normalean. Zerbitzuak eta azken bien. Gero horrela ulertzen da, ez? Azken finean jende asko esaten du, bai, ezke ordenagailua askoz garestiagoa da konsola bat, baina, bai, bueno, konsola bat saltzen duenean enpresak dirua galtzen ari da.
diru hori berreskuratzen du zuri jolaz eskatuta. Orduan, Hori da. Eta zerbitzuek onlineko Hori da baita ere. kobreta da bizi da. Bueno, eta hirugarren albistera, igual, ez? Bai. Ondo pentsatzen baldin bagatue. Epic eta Apple Titanen borroka hori, ez? Izan leike. Ez da hit, entzun danok entzungo ginoan, ez? Egon dala Epicen, filtrazioa ez da izan, baina epaiketan bitxartez ero jakindala Epicen diru sarrera gigante horren nundi datozen, ez? Azkenean Epic dagutuko dugu, jokoak oparitzen ditu alako ia astero ero bi astetik behin. bai. Eta gero Fortnite gaiti bai, pentsatzen dut, Bai, ezagutuko dugula. Eta, bueno, esan Fortnite baino lehenagotik jendeak ezautuko du Unreal Engine garatzaia direla. Hori ja astute geratu da Fortnite ingurun danok. Bueno, nik uste dut, Unreal Tournament asako ibili naizela, eta ez dakizuek ibili zaten, baina, bai, Epicen produktuak aspaldi, baina nik uste dut, bai, ukize bala, ez dakit, berpiste bat, ez? Fortniteekin. Bueno, Bai. Fortnite jende askok ez du jakingo, baina Fortnite azeran atera zanean etzen oraingo Fortnite, baizik eta beste erateko jolas bazan, eta frakaso absolutua izan zan, ino getzun jolastu, lau, betiko, influencerrei eta ordaindu zien alako publizitate kanpaina bat egiteko, ez zuen funtzionatu, ino getzun jolasten, eta aldi berean izana gertatzen zen, PlayerUnknown Battlegrounds izugarrizko exitua izaten estimen, eta orduan, bueno, Epic argi ibili zen eta esan zuen, bueno, daukau jolas bat, cartoon estilo horretakoa, egin dezakegu PUBG, karo, PlayerUnknown zen €40 balio zituen, orduan, gazte askok eta ezin zuten jolas hori, orduan esan zuten, bueno, ingo dugu jolas bat, debalde, diruera hasiko dugu mikrotransakzioan bidartez, eta jarriko dugun tematika da pixkat cartoon, eta zea, aurrentzat atsegina izan daiela. Eta gurasoek eta ez dezatela hain geizki ikusi, hain errealista ez daiela izan benetako armak. Orduan pixkatza horrekin, eta gero ikusi dugu mundu guztiak izan da, ez? Landerrek esango izkigu orain zenbakiak ze mugitzen ditun Fortniteek, baina zoramen utza da. Hoize da, ezta, zoratzekoa, benetan bezoratzekoa, ze 2018 da 2019 $9 billion diruzarrera ukiki esan Fortnite gaitzik. Honek izango die bilioi amerikarrak, ez? Bai, 9.000 milioi euro. Bueno, dolar. Horize da, dolar. Bai, espada, bestela, ja, buruak, estan daite. Horize da, lehenengo urtien, $5,7 bilioi diruzarrera ukiki esan, eta Epicen diruzarrera guztizko diruzarrerena, 97% suposatu ban bakarrik horrek. Horren hori, Unreal Engine da beste zerak, beste maila batera izten deuz, ezta. Gero ikusi dugu, horrek Damienek epatu zen doako joku horre gaitxik, oparitu da bezena gaitxik, zemat ordaindu da bien. Eta, pasada bat, $11 milioi hogeta meratxik joku oparitzeko, erabetxaien hartien, ezta? Eta horrekin, 4 milioi erabiltzaile berri lortu biesan, urte horretan. Bai, gero, horize da, euren Epic Games Historian. Eta bebai jakin dugu, erabiltzaile barri bako txagatik, zemat ordaindu da ben euren arabera, ezta? $2,57 izango ziren, izen emate bako txagatik orduen, ikusten da kitxinez, lehenengo urte honetan, mugidu da jentie, gero ikusteko da benetan saltokiz erabiltzen bada bene doz jentiek, edo bakarrik oparitundiko joku horretara mugatu bai izen, ezta? Hori ja urtik hasi ikusko dugu, alan dabe, esan dabe euren asmoa, luzerako, epe luzerako estrategizia dela, ezta? Saltokiz hor mantentzeko, eta orduen honek eusak mantentxe jarratxuko da bela, edo jokuko oparitxina, da eskantza berizik etxina, luzerako ingo da. Nik uste da errentarri ertatzen zela, nahiz eta 11 milioi guri izugarri irutzen zaigun, Epikentzat da eskin bat influencer hauetako bat hartu, harekin hitz egin, kontratu atein, ateraren eskina eta 11 milioi dauzkara astebeten lortuta. Epikentzat uzkeria hutsa da. Eta erozuk izan dezuna, ez? 197 da sarrerena Fortnite, eta Unreal Engine tontakeriat ematen du, baina bideojoko pila bat egiten dira motor grafiko horretan, eta hortik diru sarrera berez handia izango zen. Bueno, eta joko baino gehiago bai, Euntxe de Mandalorian eta honedanak hori da. Abizela etxen, telesaiek eta, bueno.
Oina, bai, eta arkitekturarako erabiltzen da. Bai. De hecho, Unrealek dauka zuk sartzen masa Unreal zabaltzen baldin badozu, esaten dut, joko gintzarako biozu edo arkitekturako zerbaitetan erabiliko dozu, eta ja ikusten da, olako showroometan nire txaskarritua da, baina nire lagun bate egin zotzen arkitektuak etxeko proiektua, eta 3 den emon zotzen. Hau da, VR-ekin be, ikustia izango leuke, bere etxian nola geratuko esan. Bai, oso ondo. Oso herramienta potentea da Unreal Engine. Baina, bueno, igual hasieran aztu zeguna esatea da, Epic eta Apple zehati dauden auzitan, eta da, Applek, eta, bueno, baita ere Googleek ere egiten du, bere aplikazio dendan dauden aplikazioen salmenten 30% diruakin gehatzen da. Baina baita ere geratzen da, denda barruan dauden aplikazioak, adibidez Fortnite, kasu honetan Fortniteagatik izan data. Fortniteek eskina saltzen badu, mugikorrean Appleen, salduen horren 30% ere Applek geratu behar du. Ze egin zuen Epicek? Bueno, Epic nazkatu gintzen 30% Appleri matea, eta egin zuena zen saltatu, bueno, baimena edo aukera eman erabiltzaileei 30% hori saltatzeko, eta beraien bitartez egiten mazuten guztia merkeagoa jarri gauzak. Claro, Apple moskeratu egin da honekin, ze azken finean kontratu baten betegabetzea da, eta auzitara eraman du. Eta, bueno, gauza asko atera dira, ez? Informazio asko atera da, adibidez Epicek bere momentuan Applekoa izan ziola, nahi zuela 30%-etik, bueno, Applek eskaini zion portzentaia hobeagoa bat, Epicek, jakinik ze salmenta volumen zaukan, uste 12% edo eskaini ziola, eta Epicek izan zion, 12% onartzen dugu, baina Appleen dendako erabiltzaile guztiei jartzen badiozu berdina. Hori esan egin da, ze papeletan, epaiketako papeletan atera da, eta hori hala da. Gero, aurretik estrategia hori ja erabakita zaukaten publizitate ona eta egiteko, hori ja ez dakigu. Baina, gutxienez, erabiltzaile guztientzat hobekuntza hori nahi zuten. Baina, bueno, Applek esan du ez, eta orain hemen ari dira trapuzarrak ateratzen. Trapuzarrak eta kresto momentu gai bizitzen, Eta nik egin harretu nauna da, trapuzarrak ez dituztela soik atera, Epic eta Apple, eta bi hoien plataformen artekoa, baizik eta Xboxeko datu sekretuak atera dira, Sonyrenak ere bai, eta nik ez dakit, estatu batuetan ze, hemen metzet, normalena, epaiketak izaten dianean Espainian, eta sekreto sumario esaten da hori egoten da, ez? Eta han horrelako epaiketaten pentsatzen dute ongo dala, baina katxondeoa da, osea, filtratzen, astero filtrazioak daude, eta dokumentu zeanak, konfidentzialanak, orduan. Ez dut ulertzen zein aidan filtratzen guzti hori, agian Epic bera da, ze gehienetan bera ondo geratzen da, ateratzen danakin. Bueno, baina ondo be tanatarik egon da, Eta, komenta izan asko bai, zelan ez dizen moski, PlayStation kontue crossplay egaitzik garatzairi diruzkaretxiela, eta kriston kontuko. Hora, atzetik egon behar foioi bat impresionantia. Crossplayan hori izan zen, jendea zarratzekoa, ez? Ze beti jendeak esan du, zeatik Sonic ez dauka crossplaya, PC, Xbox, Swiss, dana de puta madre biltza, eta Sonic enperrauta dago ez, karo. Gero juizionetatik jakintzan, ze Sonic eskatu iten ziola dirutzaizu harria. Korreo pribabekaz, da bertan Sony esaten eroien moduen geltu gura bera da, guau, kriston... Lotzar, Bai. Bueno, eta amaitzeko igual honegaz, bizerro oinoko epaiketik jarraitzutzen dugu, da bizerre jungo da Tim Cook Appleko zuzendarize presidenti bertan epaiketan berroetan, orduan baia, iaz lan amaitzetan kontuek, eta... Ja. Beira, txatean komentatzen du arkakuzoak, adibidez, Epicek NBA 28K, jolasa basketekoa, betirako deskargatzeko aukera daula eman zandu diotela. Kontutan izan, hau Twitchen be, zuzenian botatzen dagoela orduan. Bai, komentario batzuk egin ditu, Italkok eta arkakusok, eta hoxe, Epicen beste dolar batzuk eta beste erabiltzaile batzuk. Eta bueno, arrepatzen mozu, jokua gai zuentzat. Eta jolas onak
oparitu. Bai, bai. Onak esan eten agian garestietatik, ze GTA 5 oparitu Bai. zuten, NBA hau ere merkea ez zen izango, Ez, Subnautica, Subnautica. orduan, dirua jarri dute bai. Bai, baina orokorrien bai, ez dakit, diru gitxi jarri da bela moteste. Igual jokoan dizen agaitxik bai, Baina gero beste $2,57 bakoitza gaitik ez da horren beste. Ez da. Ez dakit. Vale, igual, bitxikerien tartea sartuko dugu. Bai. Oin. Guztiok ezagutzen dugu The Legend of Zelda bideojokoaren protagonista, ezta? Link. Baina bere izenaren jatorria ezagutzen dugu? Shigeru Miyamotoren asmoa The Legend of Zelda diseinatu zuenean, trilogia bat sortzea zen. Trilogia horretako joko bakoitza aro edo garai desberdin batean girotuta egongo zen. Gainera, boterearen Triforce hori, triindar hori, txip elektronikoek osatuko zuten. Hau da, denboran bidaiatzeko mekanismo elektroniko bat izatea nahi zuten. Horregatik da Link protagonistaren izena. Link garaien arteko lotura izatea espero zen. Eskerrik asko, Maitane. Eta, bueno, esan dugu, euskaratutako 3 joko berri dauzkagula gaurkoan. Ez dakit, Landerero aritze zeinek hastia nahiko leuken. Ondola Lander hastea. Bai, lehenengo eta behin dekogu joku izetez garatzaile Espainiar batekin daben Super Woden GP dekogu. Karo, guretzako oso garrantzitsua, ez da, gemerantzia Euskal Bideojoko Salien komunitatea izen da, oso garrantzitsua da aipatxi ze joku euskaratu dizen edo zentzuk urtengo diren euskera, orduen, olako kasuek eta aipatxi ezinbesteko da. Tamen, kasu honetan Super Woden GP da, sarrenok edo nagusitzu garenok ondo goratuko guz arkade aretotan egote ziren horrek realizen jokuek eta ikuspegi isometrikoagaz eta honedanak kabinete osoagaz joresten genduzenak. Horren ibilbide jarraitu gure dugu honek Super Woden GP honek. Eta azken batien hori ikuspegi isometrikoa, gainitu beharreko denpora deko guzor, apurbet Gran Turismoen... menua dauka. Menua Gran Turismoa da. Hori da, jokalari bakarrantzako hori kanpainatxue zure kotxiko betzen eta erosten barrizek eta aurrera jarratzen da hori dana. Aburrut hori jarratzen duz, eta naztetxu egiten dugu. Eta kasu honetan, eneko saba bideojoku sali arduratu da euskaratxe, itxulpena etxez, ez da, euskarara pasetiez. Bera osaba da arkeologia Nintendo deitzen den podcast bateko ardura du nagusize, eta bertotik ezagutu bazen biluda garatzaileko kidiek, ez da. Eta horren hortik proposatu entzien osabari, euskaratxie, guztiko jakoen bideojoku bera euskaratxie. Eta, kuriosa moduen, ez dauz bakarrik testuek itxuli, bikoizketie beberak egin dugu. Kopilotuen abotsa jarri dugu osabak, eta hori ez da, lastarretak etxerakoan, berantzuten dugu kurbak abesten, eta olako ziek eitzen. Eta, bueno, oinoko argitaratu gabe dau, demoa dekogu estimen jolasteko, hori oinoko ez da euskeraz, baina lan dabe, bai PC eta bai Switchera alduko da aurton. Ez dakik goineko 6 hilabetetan, baina aurton estreneko da. Hori da, baina bideoa ikusteko aukera izan dugu euskeraz eta oso duin. Bai, egiz izan oso kurioso da, euskeraz entzuti, bai, ez da, igual guia burrute oitzu edo ingara testutara, baina entzuti oso ondo da. Baina geizki ez banabil, lehenengo bideojokoa izango da euskarara, igual, agian euskara sortu dena ahotsekin, ez, baina euskarara itzuli direna gahotzak ni izan nuke lehena dela. Ze besterik itzaitu okurritzen, testua bai asko itzuli dira eta itzuli ditugu, baina ahotzana izan nuke lehenengo bideojokoa dela. Ez dauka testu askorik, baina bena, hasiera bada. Eta gainera hori, aprobetsatu izana eta sartzea hortan, eta esango duguna askotan ikuste du, baina politia izango zen, holako pertsona bat, eta batez ere ez bere podcasta dauka, ez dakit komentatu duzun, Lander? Bai, arkeologia Nintendo deitzen. Hori da, eta holako pertsona bat, gonbidatzea elkarrizketa bat eukitzeko, igual izan leike, baina hori ia, nik uste dut, sekzin honetan, dano gaitxik esango behinukela. Bai, ez da, hori da. Así que ikusiko dugu, hori da. Baina, esan duen Landerk izan duen bezala, demoa dago Steamen, gainera da pikatzeko mogua, ze azaltze zaizkitzu leaderboardak, taula
denbora azkarren dutenak, eta, bueno, denbora hobetzea da. Bai, itxura ona, ez? Esartzen dota, lengo Ni naiz arkade... eta oso ondo dago. Zu gainera kotxien jokutan Bai, karo. oso salia, za. Bai. Esaten dut, gainera daukala bi munduak, ez? Piskat, ustartzen dau, arkade puntu hori, baina gero hobekuntzak sartu Bai. kompetizio puntu hori, azkenean asko emoten dutza. Bai, hori da. Ba, bueno, urrengo jokua da Return of the Obra Dinn, eta kasu honetan, ez dakit jolasteko aukera izan duzuen, nik ikusi egin do jokua, baina ez dut nik ikusi egin dut, pixkat, eta oso berezia da jolasa. Oso berezia da, arreta demoten dau, eta gainera jolastu daen jendeak gomendatzen dau. Atzo bat batek esan zeban gamera untxiko txatian, oker espaldin manago, bukatu zebala, izan leike ez. Eta, bueno, gomendatzen zeban, bai, esate zeban oso narratiboa dala, baina gomendagarria. Ez dakit komentatzea nahi dozuen zuetako inoke nundi nora doian. Bueno, esan behar deuna da, igual aziran, Ibai oian guren egin duela, itzulpena. Lehenagotik ez banabilgezki Ibaik autore berdinaren Papers, Please itzuli zuen. Hori da. Eta, bueno, orain bideojoko hau ere izango da. Euskaraz, eta, bueno, batipat ni igual esan nuke jolasonen berezitasuna, esan dugu berezia dela, baina ez dugu zan zehar gaitik, estilo artistikoa edo grafikoki da oso berezia. Ikusten badu, bideoan ikusten ari zeate, nek goratzen dit, bideojokoa nola ikusiko litzatekeen, Amazonen liburuak letzekoak badia da. Kindle batean. Hori da, ne hori gogoratzet. Kindle batean bideojokoa nola ibiliko zinak. Eta oso berezia da, eta mekanikak ere neko ezoikoak dauzka, eta ondo da. Pixka goratu dite jolasteko eratik, zentzu batzutan Devanishing of Ethan Carter. Ze azken finean... Esplorazioa, pausa hori dauka. Bai, puzleak eta hilketak eta nola gertatuan hilketa bat, eta hori asmatu behar duzu. Eta ez tala agilidadero plataforma kontu bat, baizik eta narratiban sartu eta poliki bizi, ez? Narratikoak. Hemen honek ez duzkatzen mekanikarik edo ezin zaitezke niak itela bentzat hil edo, zanaet, ez daukazu horrekin ibili beharrek baizik eta narratiban lasai murgildu eta historiari jarraitzea. Puzleak ebeztea izango da, zuk aurkituko ezun zailtasunik handiena. Hori da, ja azkenengo euskaratuniko gure paseta, bizarra estreniko dela esan behar dugu. Hau ja, garatzaile profesional batek eniko, Bilboko garatzaile profesional batek eniko joku da, Itadaki Smash deitzen da, beat'em up klasiko bat da. Garatu dabe, bai PlayStation lau da bai PC-erako. Kontu da, indabiela hause, PlayStation Talent ekimenaren barruen, berton ikusi dugu ja hainbat joku euskaratu da bezala bertoko garatzaileek, kasu honetan Bilbondeki egoitzie, bertan aukeratzen da bez urtien zier urtu da maieran hainbat proiektu, eta horreri laguntzi emotetxi ez da, garatzeko, da bai PlayStation kaleratzeko, gero denpori egaz, beste plataforma batzutan emonarren, kaleratzeko aukeri emonarren ez da. Main Loop Studioak endeu joku hau, eta hori, hizkuntzan artien, zuzenien euskeraz jokatzeko aukeri emoten da bezta. Hemen ez da beste kasuetan, kasu batzuetan gitzien ez, fitxategi ezkarren behar dugu, edo komunidadek enikoa dira, hemen ez, menutik bertatik aukeratu lehik euskeria. Eta hori, esan duten modun da beat'em up bat, arkadien klasikoa, justo komentu dugun Super Golden GP lasterketan izango zan moduen, hau jotxiena da izango zan ez da, Cadillac Cantino, hori. Komando da honek lako jokuen ibilbide jarraitzut ez da, kasu honetan bebai, bi personak ala jolastu batera, joku mitikoa dugu ez da, jasarrenok ezagutuko dugune, eta egiz izan oso itxura berezizedeko, grafikoki olako zelsadin, ez dakit oso koloretsue eta egiz izan arreta, neko ere garragresea dela esan behar da, batez be hori, kanea jotu dukile, Bilboko estudio bateken da bela joku hau, benetan aipatzeko da, beat'em up baten aurren gauzela, euskaldune benetan, eta, nire... Ni harritu nago oso ondo da olako inda. Zanet,
Euskal Herrian bideojokoen industria ez da hain potentea, eta harritu nau jolasa hain potentea bat atera izana, gainera euskeraz posten geha. Eta, bueno, postekoa da, ze azken aldean zuk izan zuen bezala, PlayStation talentetik batipa, eta dira hemen inguruan bideojokoen bat ateratzen, eta, bueno, era bat izan daiteke Euskal Herrian pixkat industria hau suspertzen juteko, ez? Azken finean, ezerezetik astea oso zaila da, eta batipa finantzazioa lortzea izaten da zaila. Baina, bueno, olako programan bitartez, ondo daiteke. PlayStation Talent oso interesgarria da, hori ondo gongo litzake bai, egunen batean sakonago aztertu edo parte hartzailearen batekin komentatzea. Ze benetan izugarri mugitzen den gauza bat dala emoten dau. Konparauta beste ekoizpen sistemekin edo, nik ikusten dut PlayStation Talent kriston apostu egiten da bilela. Eta batez indie estena hortan, ez? Hori junazaten, batez be joku txiki izela, baina, karo, ez horregatik txarrak, ez da? Eta justo kasuale, honek main loopekoak, harinaukoan harinauko jokuei izan PlayStation Talentzetik eneko beste bat, kasu honetan beldurrizko jokuet, Submersed, eta hau euskera argitaratu bien, bai PlayStation 4 da bai PC-erako, oza, ez da euren lehenengo euskaratu niko joku, orduen, ia ibilbideo jarratzen da eskematien, ez da? Bai. Ez dakit esan dugun estudioa Bilbokoa zena, Mind Loop izena du. Bai. Hoize da. Ez gaitezena aztuta basa. Obe 3 aldiz esatea, ez esatea. Hoize da, bizer kaldatuko dela, kasualidades, programea zeiagun betera, daia gure artean bege bera honetara jolasteko aukeri dugu, da buruete ikusgarretasun emoteko, ez da? Bai. Vale, igual orain retroa talera pasatuko gea, txatean, bueno, komentatzen digute nire tasatik komentarioa daude, bueno, eaten nahi nezenatik, baina, bueno, pasatuko gea retroa talera. Hori da. Atzera begiratzeko momentua da gure retro atalean. Ondo, Arit. Bueno, retro atalakin jarraitzeko ekarri dugu joko bat, ez dakit oin landarrik igual grazien gotza, baina izan da pixkat argarua. Azkenean podcast honen aurretik podcast bat egon zan, hemen, gamer hauntzian, eta denboraren okarina, deitxu egon zan, basegoalako, joku hori denboraren okarina Legend of Zeldan oinarritutako, pero bueno, sekuela famatu hori Nintendo 64-orako, Nintendo 64-orako izan zana, eta gustatu jakun, eta izen hori pingi gontzan, baina egia da, bertan, Ander Intxa eta Txus begon ziren, komentarista, pero, bueno, islari bezala ez, eta aritzetan erekin batera, eta egia da, guk aritzetanik ez dugula pasatu, ez dugula bukatu joku hori, nik asko jolastu dut, zati txikitan, baina uste dut, guztiz jolastu dagoen bakarra Lander izan dela, ez? Osea, nik propostu dune bari nause, claro, retroatala, segaz hasiko dugu, okaren oktamegaz, ez da, pentsetan, tano jolastu dugu, azken bat, podcastan zera gaitxi bai, eta harritxu izten, baina bueno, Bueno, egia da, Nintendo 64 bat be, igual mundu guztiak ez tabela izan, ez? Nire kasuan beti oso PC barruan mugitu naiz. Bueno, totorreñoko arrora hau dela, emulatzaiekin ibilitzen nago, eta egia bastante jolastu dutela, eta nire bere momentuan be lagunen etxean eta ibilitakoa naizela, eta badaukan ez da joku horrek esanguratsua da, baina hori, ez neban euke aukerarik osorik pasatzeko, azkenian. Bere garaian Nintendo 64 etzan, merkea, nire garaian, bueno, zean bintzat nik Game Boyan aukan, eta Nintendo 64 oso jende gutxi zaukan, eta haien etxetara joten ginen, gogoratzen daiz, Super Mario 64 edo Mario Karten ibiltzen, baina oso, hemen behintzat, nire herrian ez zauden asko, eta orduan, pixkat hori ez, kostua. Gero, emulatzaileak beti horre ondia, eta hasi nintzen ibiltzen, baina, claro, ez da berdinan, ajolas bat ateratzen den ibiltzea, urtean ibiltzen da, edo handik 10 urtera ibiltzea. Ez dut ez daten jolasa txarra irutuko zaizunik, baina ja oitzen zarenean beste estandar batzutara edo pixka kostatu egiten da. Eta, bueno, baita ere, ez dakit, arrazoi bateatik edo besteatik utzi, eta
Bueno, eta emulatzaile batian, batez be hasieran, akats pilo bat, eta Bai, bueno. ez daukozu mandua, eta igual ez daukozu ja astirik, niri ja Bai. unibertsitate garaian saiatu nintzen hori emulatzaileak da, hor ja, beste kontu batzu die. Baina hori, txikitan, Nintendo 64ekin, eta zegoen Nintendo 64, ibilita pixkat, eta, bueno, agian nik hori, uste Lander rasten basazu komentatzen, ez? Igual, galoi gehiago daukazu, ez? Bai, da, azken batien, hori ez da, aipatu dugu gure podcasta gaitxik autotu dugule, baina, bueno, ez da hori bakarrik arrazai ez da, aurten bideojoko munduko saga da frankizik pilo batek urte hurren potentiek deki ez, adibidez, Resident Evileko 5 urte indeuz, Dragon Quest edo Metroideko 15 ingo dabez, gero Game Boy Advanceak beste 20 uste dut, Xboxak untxe 20 urte hurrena bizi bideu, eta bueno, horren tanan artetik The Legend of Zelda bera dau, aurten 35 urte ingo dauzela. Eta bueno, orduen, hortik hasitxe, sagako jokurik ezagunena izango zena, edo gitxienez, horren bestean etxen dugule historiko jokurik onena moduen, ez da, medaia horregaz, eta azkenin hori da Ocarina of Time bera. Eta bueno, hainbat arrazoi gaitxik, ez da. Izan saga famatu baten, lehenengo biderrez irudimentzio dara pasala Nintendo 64egaz, eta horrek ekarri ban berrikuntza dana, eta gara izen, niko horatxeo gitxienez, krestona ez dela. Niretzako lehenengo joku izan, Ocarina of Time, Zeldakoa, baina lan dabe, behin da barriro entxentu gendu ez da, tipiko Nintendo akzionen bidizioatan, eta honetan, zelako plaudorizoak, eta krestona zala, eta bar, akortan urte bete terdi edo 2 urteko garapen prozesu ekibala, gaur egun hori izta zebez, baina berton gara izen, lusinetariko ez dakitzen gozan, baina behin da barri esaten bien tempora pila daroiela joku garatzen, hasi gero Miyamoto bera zuzendari moduen zoratzen ibizala, ez da, harin hau Super Mario 64 ban, baina honegaz batera ibizan garatzen azken batien, eta hau, 98koa da, ez da? Hori zera. Azkenean, bentsau, ez? Irudeko jokua momentu horretan... Azten, azkenean. Bai, eta poligonuak, eta, ostrea, ez zegoan horrelako, nik goratzen lehenengo izango zen, Batlarena Toshin dem. Zan hola burruketako joko bat, eta oin ikusten dazu, eta die lau poligono lotuta, eta bai, eta momentu haretan, hori, Zelda Ocarina of Time zan, nire indo estana pixka grazia izan da, oin komentatu duzu, historiako joko honena eta Zelda, eta egia esan, haberse pentsako den oingo generazioak Breath of the Wildekin alderatuz, horre izan da... Claro, es que beti dago puntu nostalgiko hori, nota jartzeakoan, eta ez da erraza hori... Claro, gauza bakoitza bere momentuan epaitzen dozu, edo saiatzeza epaitzen neurri berdinakin, eta hor egongo zan, seguramente debate bat. Eta seguramente jende asko keukiko dau berak, debate barneire, zela esango nuken, barne gatazka hori. Bai, gatazka esaten eran. Breath of the Wild eta denboraren Okarinan artean. Niretzako, beti hartzen izet holan, ez da? Garaiko baldintza guztizek hartun de, horregaitxik dela historiko jurikonen ez da, momentu horretan lortu biena kontuten hartun de, segaitxik izendatzen da nolan. Ze egize da, ez bakarrik irudimentzioak ez da, lortu bien harinauko mekanika dana joku klasikokoak, modu perfektu baten paseti irudimentzioetara, eta, karo, erreferentea bihurtzen zan. Hori da. Beste jolazentzat. Hau da, referentea bihurtzen da, beste jolazen ekite horrela egin behar da, 3 dimentsioko jolas bat. Eta holan da, gauza basikoak gaur egun ja normala deko guzenak, holan hasi ziren, adibidez Z-targetin mitikoa, beste pertsonak edo arizioak fijeti, ez da, jolastuk eran, Mario Ocarina of Time kasiban, gaur egun, normala da, eta hartzen dugu, ez dakigule ze joku sortu da benbezeta, baina holan txasi izan, ganera modu kurioso baten, ze hartzen bien Star Fox 64ko egazkin izartzen bien jokuen, da horregaz praktiketan bien, edo ikusten bien zelan fijetan ban aredizioa, alako gauzak. Horre, historia asko da, ez da, Ocarina of Time inguruen. Azkenean dara experimentazioa, ez?
sortzeko. Justo garaia, orduntxe, tanazan hori, ez da? Gozagarri probeu, eta hemen olako adibide asko ikusten dugu. Eta, bueno, azkenien, zer suposatu ban, bebai, bere mundu egaitzik, ez da? Zelako mundu sortu bien joku honetarako, Miguel leku irudimentzioa da. Depora guztien zango irudimentzioa da, baina aipagarrizea benetan, hori zelan erun bien mundu ireki bat esango dugu izango dela azkenien, bere... Ze puntutaraino, Lander? Hori neguan nahi akordatzen oso ondo. Ze puntutaraino zen den mugatuta historiagatik zona batzuk esploratzera momentu bakoitzean, edo Danian mobidu zeikien denbora Danian? Ez, gidoi egatzi dauz mugatu dezta, zure bai objektuek eta bai aukerak, baina azken batien kero ja betiko ez da zabaltzen doa mundu apurka-apurke, eta zonaka edo kokalekuten arabera banatut egon arren, mundu ireki moduen alda hartun, ez da? Azkenien dekozu esploretako gure duzun beste, eta, karo, garairako kreston esan hori dana. Eta, hori, ez dakit mekanikak eta zuek jolastu duzuen einien, ez dakit zegoa ezen duzuen apurrete puslien asuntoa, edo lan buruen ezer badeko zuen. Ni naiz goratzen oso aspaldi ibili nintzen, eta gaina asko nintzen ibili beraz. Ni goratzen naiz hori, hartu nebala saldixa, hori guzta baten pilo bat, saldixakin ibili alizatia, gero, ja ez da spoiler, ez? Haundi heldu bihurtzen zala, momentu batean bebai, historiagatik, eta bai, hori ikusten da, ez. Azkenean, ez dut akordatzen hainbeste puzzle bakoitza eta hori dana, ez daukatain fresko, baina bai dauka sensazio oso honak, eta hori basala desblokea hau asko aldatzen zala. Ni momentu haretan joku gehienak pertsonaia ez zan hainbeste aldatzen jokua aurrera joan ala. Baseren kasu batzu, baina ez kasu horre bazien iraultzaileak. Baina hori, Zeldak emonden dutzu, The Legend of Zeldan jokuak eta batez be honek, bai ematezaban itxura bat, evoluzioa nabe, bai. Zuk esan dozu mekaniken barruan egongo da, ero... Bai, dazkenean aipatu zuen ez da, eldu eitxina dala igual holan, momentuen gizen txoke bana, edo ez dakit, etxie jokuen balaurden bat edo esango ume moduen, eta karo, gaur egun badakigu zepastetan dan, eta ez tuzko harritzen, bertan momentu lehenengo behar sartzen unien jokue, egon jokuen bastakizen bat ordu ume moduen jolasten, da puntu batera atxerakoan, de repente heldu eitxe zara, mundue osorik izango aldatzen da, askoz be fantasi iluna hau izen da, edo beste girotxe bategaz, hori dena kristan ezetesan bertan egunean. Eta bebai bari ez da, zaldizina esan duzune, mundu irek izen gabada gune itxie, hori be gara izen kristolako iraultziz esan, ze altzen duen minutxun arabera egune gabaitz esan, baina bebai jokuen mekanikan arabera abestizekaz eta lortzen duzenak, zekaro, okaren aztaimen beran kontu edo ardatza, okaren izan, instrumenta esan, eta horrekaz, olako abilesi edo mekanikatz berriak lortzen zenduzen bebai, ez da? Bata hori izen da, gabata egunen ziklo hori albidetxie. Eta, klaro, gaur egun, esante moduen, gauzasko normal hartun dauz, Wind Waker eta Twilight Princess eta honek aztanakaz, horren danen evoluzio ezen da, orduan, esati historiko jokurik horren adalakoaren aftain, gaur egun segurenik ez da izango, baina oinarri batzuk finkatu bazela, eta hori, terrigorrez aipatu inbiarra da. Jake aipatu dozun, eta esan dugun bezala, Twitchen zuzenian garen, ez dakite aritz jarritzen zabitzen, txatean egin dien iruzkin batzuk, baina hor, bai egon die komentario batzuk, ez, aritz? Bai, adibidez, Julen Apek komentatzen duna da, esaten danean historiko joko honena dela, baita ere kontutan hartu erdala, garaiaietako medioak, zintzian, ze ez da berdina gaurrengo produkzio maila daudenak, garai hartan zauzkatenak baino, eta gaina esan dezutena, 2 urtetan egin zan, gaurrengo jolasak, jolas handiak behintzat, 5 urteko garapena normala izaten da, orduan, denbora hortan, eta beste gauza da, nola esan nuke, pertsonalki denbora, eta baita ere, Nintendo 64ak nola mugitzen zuen horrelako jolas bat. Hori, iguala ez da inbeste ikusten, baina kontsolak oso mugatuak zian, eta danoak igu, Shigeru Miyamotok
ze mirarien izan ditun kode aldetik eta optimizazio aldetik, bueno, jolasako oso ondo ibiltzeko. Bai, okera, ikeri bebe itxan dago, komentatzen dago, ez? Zelda zahar berritu bat irten zala, Link's Awakening, itxuran, ez da aurrari jarri eta sekaka esan, ez? Eta hori da gola, pixkat, nik uste dut bai da gola aldatuta, ez? Pixkat, doituta da gola. Nago ziur, baina lagun bate badauka eta horregaitik dinote. Baina hori, ba, sekaka, eta igual zuretza da momentuko joko honenetariko bat. Baina, ba, da, nondik ikusten dan, ez? Baskatu, hori, horregaitik eten zaitxot, Lander, ze justo hori komentatzen zen. Bai, ez da ginde duzun komentau soinu banda, ze uste dute oso berezia zeukala, gainera Okarinan kontu hori beba zeuan, ez? Okarina joen biazan Okarina, gauza batzu lortzeko, igual hobeto azalduko da zuzuk. Hori ez da, bideojokun zier, lortzen zen duzen abestitzek eurek, derrigorrez desblokein behar zen duzen, eta horregaz, adibidez, leku batetik bestera bidai askarra izango zena lortzen duen, edo esante moduen egun eta gaban zikloa aldatzeko aukerie, zaldizire ibetxeko balizo game bai, orduen, ordura arte olako mekanika bat zen egon, ze, karo, Karin egazuk notak horrek joitzen zen, musiki joitzen duen, eta hor dauz YouTubeen ez da, abestit izberdinen joten Okarin egaz, orduen, aukera hori emoten dutxun bai, ja apur bete baztertut eitxitugune edo astu eitxinakune, baina zelako irautziz izan bera Okarin irabiltzina bai, eskinien ez da. Eta gero, izan zen. Ez, Okarinako abestia buruz gogoratu ertzian, ze, hoxe ez da egit, edo agartzen zitzaizkizun. Menuen egote ziren txuleta egote zuen, bai. Bestela. Bueno, lehenengo jokutan holan zan, lehenengo Zelda adibidez, burusik esteko da, mapi hartun de eskusidatzi, da, ze bestela, etxun goten piztarik. Joku zara askok, ez? Okarinakin, nik utxadoka bat uste dut, benetako Okarina batekin, konektauta, joten, eiteko, efektuak, eta azkenian olako, ja pasau die 20 urte, baino gehiago, eta jendiak olako gauza egiten ditxo. Baina, kuriosoa da, desde logo, instrumento berezi bat okurri joakuen erabiltzia, eta noraino eramaten da hori bai. Bai. Gero bai igual dago apaitzeko ez da, remake bat eukibala, askontxako horren remake ez arren, Nintendo 3DSerako atara bien, lehenengo guztot, kontxoliaz batera urte zala, hain urtin ezagorta, baina, bueno, kontu zan, goitxik bera aldatzen bala atal grafikoa, baina, klaro, 3DS izen da, igual ez egoten horren beste desberdintasun Nintendo 64, eta, klaro, jente askok nahiko txartu hartu ban remake hau, ez da, ziren horren posik eratu. Baina, bueno, orokorrien joku originala osoriko etxibera mantentzen man. Ze, bardin izan, akatsak eta bai mantenduen bi izan, akatz, graziosenak edo, ez da, baina... Ja, klasiko bihurtuta zelako. Horize da. Eta, zergatik azarretu zen, jendia? Grafikoki bakarrik aldatu baldin bazan? Bai, baina apur bete, gero kolorien kontu ez da, bai, igual oso argiz izala eta dana. Baina, klaro, jendia gure bana esan olako remake bat kontsola eramagarri baterako, ez da, portatil baterako. Gure ban, garaizen uiurako edo benetan joku antibete gotia Ocarina of Time hartzen da bena, ez da. Orduen izetie portatil baterako, justuen emotetxona atal teknikoak olako remake bat etxeko, jentik txartu hartu ban. Ez da raro ban, 35. urte hurrena izan da, eta Nintendo bakigu remakeak eta egiten asko jaurten dela. Ez egin izana bere jolas Zelda famatuenaren remake ez barkatu, remasterra egitean izan. Nik espero dute goti, Ez que oso arraro irutu zen Nintendo, no? Hau da, bere saga famatuenetan, jolas famatuenan, eta hori, esan dezuna, 3DSerako atera zen, egia momentu hartan igual, ez dakit Wii-a o Wii-ua zeon, baina ez dakit, konsola ezin dezu atera bako jolas batzerako konsola portatil baterako. Atera gardezuna da, aldezun zea guztienakin, itxura honenakin, eta ulertzen dut jendea zeratik azarratuko zen. Orduan,
aurten, esan dezu aurten egiten ditu 95, ez? Horixe da, bai. Orduan, E3an igual egon daiteke sorpresa. Nik espero da baietz. Ja badakigu Skyward Sword HD egongo dela hor. Baina nik espero dut gusatxuk izagoti, badibidez Wii U-rako horrek remasterrak inbizenak, Wind Waker da Twilight Princess, hor ikusteko da horrek barriro Switcherako ataten da bezan, baina aparte nik espero dut bai, holako Mario gazenbien moduen, ez da, Super Mario 3D All Stars, holako zuzer egoti Zeldagaz, eta Ocarina of Time, Majora's Mask, ia holako barriro ikusteko aukeri diokogun. Aztu jate, komentatzea markatu, gure teknikariak, Gari Larrañaga, kriston lan egiten dabil, eta galdetu nenotun, zenbat falta jaku, zenbat denbora? Bueno, ia bukatzen garen ez, naizerako gure irratsaio hau. Nahi neban jakin, bueno, igual, ez dakit nahi duzuen zerbait gehiago aipatzea joku honi buruz, denboraren okarinari buruz, ero, bueno, baseukagun idea bat aipatzeko joko bat, ez? Momentuan interesatze jaguna, ero jokatzen gabizena, eta igual bi lau irizpide ematia joku herri buruz. Igual, azten za, Aritz? Bale, aspaldian berriz hartu, lehen bilinitza baina berriz hartu, The Binding of Isaac, azkenego DLC-az daukatero zita, baina, bueno. Eta jolas bat irutzen zait, hasieran igual jendean zat nahiko zai egin daiteke, objetuak eta hartu erdiataz dezu jakiten objetuak zer egiten dizun, ze bonifikazio ematen dizun, orduan, interten badaude horriak, eta horrekin jardun betzea, hartu aurretik zeiten. Baina jolas oso interesantea da, euskarara itzulita dago, ez dakite azkenengo bertzioare itzulita dagoen, esango nuke ezetz, baina bueno. Eta jolas oso simplea da, ordenailu guztietan ibilizke, eta historia naiz eta nahiko makabroa daukan, jolas oso divertigarra eta engantxantea da. Bai, ni enaiz ibili asko, badaukat. Eta, bai, ezuk esatzen dozuna, nahiko gorea da, ez? Bentsate, a ber, ez da ingorea, ez da pertsona bat, ez? Baina odol asko dago, ez? Hori ze da. Ni uste gorea dala historia aldetik gehiago. Bai, vale. Bai, bueno, nik nenean komentatu Baldur's Gate, Enhanced Edition, horretan ibili naiz azken aldian bastante, 98ko joku bat, eta 2014an remake hori eginda, mugiko horretarako eta dana, eta benetan puntazo bat. Lander zure jokua, negozu azkar. Nikolan haitxeko babaiz jura nabiluntxe, oine Hamel Bundle baten banatzen da bezala. Eta egiz izan usa, puzzle jokuen jarratzen ditzako oso interesgarri da. Hola nasaltzi mekanikak eta puruete komplikago da, baina nahiko joku simpletxua, laburtxue, eta puzzlina guztetan bat zen, oso gomendagarri da, niri asko da beste guztetan. Horrekin geratzen ga, eta uste dut honekin amaitzen dugula, así que mila esker iruroi, egotea gaitik, eta hurrengo arte. Bai. Ondo izan. Hurrengo arte. Ale, agur.